Hasteko eta behin, besarkadarik beroena bidali nahi diet hemendik, une honetan Espainia zein Frantziako karteletara bidean diren senideei. Besarkada bero bat ere, nola ez, euskal preso eta errefuxiatu politiko guztiei. Hau esan da, gauza bat gogorarazi nahi dizuet, Arnaldo Otegi esan ohi duena. Gu ez gara borrokatzen presoak daudelako, presoak daude borrokatzen garelako, eta borrokatuko gara independentzia eta sozialismoa lortzeko, eta preso eta ieslari politiko guztiak etxera ekartzeko, eta borrokatzen bagara ez egin dudarik, ekarriko ditugu. Diegu ere, kurdoak borrokalariei, gaur goizean, ISISen fascista horien eskuetatik liberatu baitute Gandik. Eta sarrera honekin amaitzeko, zorionak ere Kubatar herriari eta Fidel Castrori gaurko egunean 80 urte bete baititu. Felicidades, comandante! Gora Euskal Herria askatuta!